Eusko ikaskuntza, Udan Egoikoetxea. Meteorologiaren inguruan ekingo deutzagu gaurko elkarrizketeari. Klima aldaketaren datuak batuko ditugu. Meteorologiaren inguruan beharrean dabiltzanak dira Euskal Herriko Unibertsitateko ikerketa proiektuko kideak. Gaur Euskal Herriko Unibertsitateko aldaketa klimatikoaren taldea ezagutuko dugu. Eta horretarako John Sáenz jaunak geure artera gonbidatuta. John Sáenzi ondo etorria emon da? Jakin daigun, aldaketa klimatikoaren taldea nortzuk osatzen da den, zer egiten da den? Fisika aplikatua bi departamentuko kidea naz, eta zientzia eta teknologiako fakultatean nabil. Eta gero badao nire departamentuko beste bat, baina farmazia fakultatean nabilena, Gasteizen Agustin Ezkurra, beste bat ingeniaria da, jariakinen mekanikako departamentukoa, Gabriel Ibarra, edo Mikel Lezaun matematikaria ere dana gaude departamentu. Bueno, ikerkuntza talde honetan, naiz eta departamentu berekoak danak ezi esan. Hori da, zehaztuta, ez da, bakotxa nondik datorren edo jatorriz bintzat nondik eta nora dabilen. Nik ez dakidana zera da, Jon, eta taldea hobeto ezagutzen joateko, irrati bidez, entzulei berez, zehazteko momentu honetan, zenbat lankide zagoze edo talde honetan zenbat partaide? Izango gara sortzi edo, segun zein atalatan, ze batzuk ez da, bueno, atal guztietan danok ez gaude, baina sortzi inguru. Sortzi inguru, danok hor egiten duzue behar eta ikerketak esparru zabalean eginez. Atzera egiten badugu denpora maina, historikoki taldeak meteorologiaren aldaketak lantzen dituela esan geinke, ez? Bai, bueno, gehien bat nik esango nuke klimaren aldakortasuna. Horrekin azpimarratu nahi dut ez dela aldaketa soilik ez. Baizik eta, bueno, zergatik aldatzen diren gehien bat temperatura eta prezipitazioko segidak Euskal Herrian kontutan hartuta dana ez dela aldaketa nolabait ez derren antropikoa ez. Arrazoi batzuk izan daitezke, edo gehien bat esan da, ez da arrazoirik gertatzen dalako, ez dekogu momentuz behintzat, ez dekogu esaterik zergatik gertatzen diren basate delako aurten egondan udazkena, ez, nik ez nuk esango zientziak gaur egun daukanik erantzunik esateko zergatik, gertatu dalako eta besterik ez. Bai. Baina zuek faktore batzuk behintzat hartzen dituzu zeuen bidean kontuan? Bai, gu fizikaren munduan ari gara gehien bat, tarduan horrekin ez dugu adirazi nahi, beste motatako aldakete garrantzirik ez daukatenik, ez esate baterako, nik uste dut oso garrantzitsu izango dela gehien bat aurrera begira, oso garrantzitsua izango dela esate baterako nekazaritzan edo urre kudeaketan, seguruenik klima aldaketa edo klimaren aldaketak izan dituzten eraginak, ez? Gu gehien bat fizikaren munduan bizi gara, eta, bueno, bizi ez, baizik eta lan egiten dugu, ez? Tarduan hor egon gara beti murgilduta, ez? Esparru gure baduzu itxi horretan, hori dira guk aztertzen ditugunak, ez datuak, teoria, temperatura, edo eredu klimatikoek emandako emaitzak ere bai, ez. Horren inguruan egunero egiten da berba, komunikabideetako, eztabaidetan, foroetan, kaleetan, tabernetan, aldaketa klimatikoaz behin eta barriro jardutzen dugu. Ez da zenke, Jon, bildur garela? Bildurra, nik, zela esango nuke, bildurra etorkizunean egongo dalako, nik uste dut IPCC-ek egindako lana nolabait esatearen ondratua dala, ez? Bai. Eta nik uste dut gainera nahiko profesionala dala, IPCC, tarduan horiek esaten badute gertatuko dala, nik esango seguruenik izango dala, ez?
kontua da gaur egun gauza batzuk ez dakizkigula. Orduan, nik ez nuke esango 100% beteko direla IPCC-ren aurreikuspenak, ez. Gehien bat hor badaudelako ez ezagunak ez diren gauza asko. Eta azpimarratuko dizun, esate baterako bat. Guk ez dakigu eta inork ez daki hemendik 50 urtetara zein izango dan lurraren populazioa. Esate baterako. Azteko. Hordi, ez? Eta ez dakigu zein izango dan, esate baterako Txinak edo Indiak edo Estatu Batuek kontsumituko duen energi kopurua. Per capita, esate baterako, ez? Horrek esan nahi du, claro, nekez esan dezakezula zein izango dan CO2-ren emisioa hemendik 50 urtetara. Inork ez daki hori, ez? Orduan IPCC hori ere ezin du jakin. Orduan, claro, gauza bat da aurreikuspen fisikoa egitea, eta beste gauza bat da egitea aurreikuspen soziala edo gizarte aurreikuspena, ez? Hori da. Orduan, normalean IPCC egiten duena da, pentsatuko dugu hauxe izango da la populazioa, edo pentsatuko dugu izango dela beste, ez dakit, erabiltzen dituzte eszenario batzuk, ez? Orduan, eszenarioen arabera, eszenario batzuk oso intensiboak dira, intensiboa populazioaren aldetik, edo energiaren konsumoaren aldetik, ez? Eta beste batzuk ez dira oso intensiboak, ez? Beste batzutan, esaten da, gizarteak pentsatu du benetan hau problema dala, eta orduan hasi dira energiturriak aldatzen, eta populazioa ez da horren beste hasi, eta ez da gizer, eta hau da beste, ez? Eta orduan hor nolabait, jartzen dira muga antzeko lerro bi, ez? Lerro baten arabera, izango litzateke gutxi gora bera jarraitzea beti egongaren moduan, eta beste lerroa izango litzateke, guk nolabait onartu dugu problema bat daukagula, eta zigara kontrako neurketak hartzen, ez? Taluan hor, muga horiek nolabait suposatzen da erdian itxiko dutela benetan gertatuko dana, ez? Baina hori nolabait esatarran ez da problema fisikoa, ez da aurreikuspen fisikoa, baizik eta esatearren, ez dakigu zein izango dan populazioa, barduan jarriko ditugu muga batzuk. Ez dakigu zein izango dan pertsona bakoitza konsumituko duen energia hemendik 50 urtetara edo hemendik 100 urtetara, barduan jarriko ditugu muga batzuk, konsumo handia edo konsumo txikia. Eta horren bidez, saiatzen da, tarte bat kalkulatzen, non susmatzen da horre egongo dan benetako temperatura, ez? Zuk esan gura dauzuna da erreferentzi bat edo mugarri bat dela hori. Claro, aurreikuspen horretan badaude problema fisikoak, hau da, CO2-ren konzentrazioa guratzean ez daki zenbatekoa bada, orduan eredu fisiko batek esan dezake gutxi gora bera, horre badira indeterminazio asko ez, esan dezake gutxi gora bera, eredu fisiko batek zein izango dan irradiazioan dagoen impactoa horregatik ez. Baina lehenengo, jakin behar dugu ia benetan konzentrazio hori izango dan ala ez, eta konzentrazioa zergatik aldatzen da, alde batetik guk isurtzen dugulako gehiago, edo bestetik biosferak ere zurgatzen duelako CO2, ez? Eta hor, indeterminazio handiak daude, ze alde batetik emisioan ere badago, guk ez dakigu zenbat izango garen planetan hemendik 50 urtetara, eta ez dakigu hor dauden pertsona guztien bataz bestean bakoitzak zenbat konsumituko duen, eta horren arabera ez dakigu zenbat emitituko duen, ez? Hori da lehenengo indeterminazioa, eta gero existitzen dira indeterminazio fisikoak edo biologikoak ere bai, batzuk esaten dute, CO2 gehiago baldin badago, orduan landareak azkarrago hasiko dira. Eta hori logikoa da, baina zenbat azkarrago, 10%, 5%, 1%, hori dana espezien arabera da. Orduan, horiek indeterminazio guztia, inork ezin ditu momentu honetan aurreikusi modu zehatz batean, ez? Eta ez da sistema fisiko bateko indeterminazioa, ze horiek ere badaude. Esan nahi dut, alde batetik, gizartearen aldetik ez dakigu ondo non gaude, eta ez dakigu ondo non egongo garen, hori da latzena, ez? Orduan, alde horretatik, IPCC esaten du, lurraren temperatura handiagoa izango da,
Ba, 1,6 uste 1,6-tik 4 eta pikura arte gehienez, ez? Bai. Eta esaten dozu, bueno... Hori mende honetan, ez da, Jon? Bai, mendeko bukaeran. Bai. Ba, nahiko tarte handia da, ez? Eta orduan nik ulertzen du jendeak esatea, ezin dute gehiago murriztu. Eta, zu esan dezakezu, bueno, zelan jakingo dugu, zelakoak izango diren hemendik 50 urteko kotxeak. Zelan jakingo dugu, benetan hidrogenoaren teknologia aurreratu da, edo ez. Faktore asko dira. Claro, orduan hor, badira, fizikako indeterminazioak, eta badira gizarteko indeterminazioak. Orduan, oso zaila da, benetan aurreikustea balio zehatza. Klima aldaketari buruzko gobernu arteko taldeak, zeudin oso moduan IPCC-ek Parisetik zabaldutako informazioa da berau, egunotan jaso duguna ez da klima aldaketaz. Eta honek dino, azken 6 urteotan mundu osoko 3.000 zientzilari ibili direla beharrean, ez da IPCC-ek 2001 aurkeztu eban azkenengo txosten honen datuak barriztatzeko. Aldaketa azpimarragarririk, Jon, edo zuk zeuk esan duzunari gehituko zemzkion daturik? Bueno, nik pertsonalki ez, IPCC-en daudena, ni baino askoz askarragoa dira, baina egon dira urtetan txostena prestatzen, eta bakoitza da gutxi gora bera bere munduan edo bere espezialitatean garrantzitsuena, ez? Ze kontutan izan behar da, IPCC honetan badira 3 talde, bata da klimaren zientziaz arduratzen dana, bestea da emisioetaz, eta bestea da mitigazioan, eta, bueno, ia zelan konpontzen diren, aurre ikusten diren impactoak, ez? Orduan, karo, nik gehien bat hitz egiten dudanean, bakarrik hitz egiten dut lehenengo taldea, ni klimatologia fisikoaren munduan hurbiltzen naz, beste. Hori da, zure arloa. Hori da. Orduan, gero, klimatologia fisikoan ere, badira meteorologoak, badira ozeanografoak, badira geokimikan aritzen direnak, eta karo, horiek, espezialitate bakoitza mundu bat da, eta hor, ez da erreza mundu, edo, meteorologoa izan da, esaten baterako geokimika zitzegitea, zu, agian badakizu zer, baina, IPCC-ren emaitzak aldatzeko nibintzat ez naz hausartzen, ez? Nik egingo nukena izango litzateke, nolabait metafora bat erabiltzearren esatea, zenbat gauzatan, nik uste dut zientzilari guztiak badaudela 2. Edo, guztiak agian gehiegi esatea da, ze beti ongo da baten bat esaten duena, lurra laua dala, ez? Zure iritziaren arabera, zu laua ikusten duzunez, laua da, baina beste guztio badakigu ez dela laua, ez? Hori da, gehiengo bat. Egon da baten bat esaten duena, gravitatearen Newtonen legea ez da egia, ez da izango, zuk esaten baduzu ez, baina horretan ezin dugu ez da baidatzen. Beraz, zientzilari guztiak ez ditu baitatuko, baina bai gehiengo bat, ez? Bai, gehiengo nabaria. Orduan, dana dala, IPCC-ren eritziekin, nik kipularen metafora erabiliko nuke, eta metafora horretan, barneko geruzatan danak gaudea 2, eta gero, kanpoko geruzatan ez horren beste, ez? Eta barruko geruza horretan, nik esango nuke, nahiko argi dagoela, esate baterako CO2-ren konzentrazioa, azken 650.000 urtetan izan dena baino altuagoa gala gaur egun. Hori neurtua izan da, neurtuta dago, eta gainera argi eta garbi dakigu hori erregai fosilen erretxeaz datorrela gehien batez. Ze hor neurtzen dira karbonoren isotopoak, eta jakin badakizu CO2 hori nondik datorren. Naturatik baldin badator, badakizu nondik datorren, isotopoen konzentrazioa aldatu uztoa leku batean edo bestean. Orduan hori nik uste dut ez dagoela eztabaidatzeko moduan inor gaur egun, ez? Hori da, CO2 zuriak murriztu edo 2000 garren urteko mailari eutziarren,
zera, goranzko joera hori aldatu ezinezkoa dela, ez? Bai, hori argi dago, gehien bat ozeanotan ere, eguratza eta ozeanoen artean badao oreka erlazio bat, ez? Orduan, klaro, ozeanoak zurgatu egiten du CO2 temperaturaren arabera, baina gero zuk espadozu gehiegi zurtzen eguratzera, orduan oreka hori alderantziz funtzionatzen da. Eta orduan ozeanoak egiten duena da emititu. Ez dakit nola esan, oza, dekozun CO2 eguratzean, ez da eguratzean zei, baizik eta ozeanoetan ere bai. Eta ozeanoko konzentraziora ailegatu zara gehiegi izuri duzulako eguratzera. Gero, eguratzera espadozu izurtzen, ozeanoak askatu egin behar du, emititu egin behar du berriro CO2 hori. Bai, naturaren legeragoaz, ez? Claro, oreka horiek existitzen dira, eta oreka geokimikoak dira. Orduan, ozeanoa daukasun bitartean, hor egongo da oreka erreakzio bat, ozeanoa eta eguratzen artean. Orduan hori, hor nik uste dut, inork ez daukala inolako dudarik horretaz, ez? Beste, edo muñeko geruza horietako bat da neurtutako temperaturen segidetan agertzen dela oso joera handia, temperatura altua, hori, goranzko temperaturetara, ez? Eta hori nik uste dut ez dela eztabaidagarri gaur egun, ez? Oroar, eta beti egon daiteke behatoki bat, non justo kontrako joera dagoen, azken ez dakit 10 urteotan egon dalako el niño asko, edo el niño gutxi, edo ezer, baina oroar, linea orokor batek dinoana, oroar igo da temperatura. Eta, claro, gero ja danok ez daude ados esaterakoan ia gaurko temperaturak altuagoa diren beste aurreko 1000 urtetan, ala ez, hor ja eztabaida handia dago, eta ikusteko dago ia zelan gelditzen den eztabaida, ez? Baina temperaturen aldapa nahiko nabaria dela, nik uste hori gehienek esaten dutela, edo guztiek esaten dutela, ez? Lehen aitatu duzu, Jon, klima aldaketari buruzko gobernuarteko taldeak edo IPCCek zera dino hala, ez da, lur planeta 1,8 eta 4 gradu artean berotuko dela mende honetan, horrek zera esan gura dago, ez? Urrengo hamarkada bietan 0,4 gradu egingo da belagora temperaturek hori, esan dugu mugarri bat dela edo erreferentzia bat dela, datu zehatzak ez direla faktore, ugari hartu behar diralako kontuan. Honek esango leukena da, 10 urtero 0,1 gradu berotuko litzatekela lur planetan. Nik uste dut, datu honek arduratzen da bala gehien gizakia. Baina, kontua da, askotan ematen duela, urtero pasatuko dala hori, eta segun honek urtero ez da pasatuko. Orduan, egon daiteke, esate baterako, duela 2 urte pasatu zana hurakan hori Katrina egon zenean, ez? Urte horretan, hurakan asko egon ziren, eta gainera nahiko indartsuak danak, ez? Orduan, batzuk esan zuten, honek, ziurtatzen du aldaketa klimatikoa dagoela, ez? Urrengo urtean, hurakanen kopurua esan oso altua izan. Eta kontua ez da, ia urte batean, edo urte guztietan pasatuko dan, igoera hori mantenduko dela konstante, ez? Egon daiteke, esate baterako, beste urte baten, badao, el niño bat, edo ez dao, edo eta batean egongo da, gora, temperatura izango da altuagoa, eta bestean txikiagoa, baina holan, oroar hartuta, hartzen badituzu, hamarkadaka urteak, normalena izango litzateke, hamarkadaka hartuta, temperaturaren joera altura izatea. Baina urte batean ez, hori gertatuko da hamarkadaka edo holan, bataz besteko periodoak hartuta. Eta zer dinozue zuek, zeuen proiektuei oratuko deutzakue, orain baderitzu Jon, zer dinozue zikatearen inguruan? Zikatearen? Orain edino, ez da, pantanoak, egin dauan euria apurragaz arean bete direla, baina udagoiena eta negoa benetan zikuak eukiditugula Euskal Herria gehiagokonean. Baina, hor kontua da, gutxi gora bela lehena epatu dizu dana. Guk egindako kalkuluen arabera, temperaturen joera altua izango da. Euskal Herrian gehien bat barrukaldean, ez? 4 gradu edo inguru igoko da mende batean temperatura barnekaldean.
demagun Gasteiz inguruan, ez? Eta kostaldean askoz gutxiago. Baina prezipitazioen joera ez da horren argia izango, gu pentsatu behar dugu Euskal Herrian itsasotik oso hurbil bizi garela. Bai. Eta orduan, naiz eta ematen duen itxiko dala zikloien kopurua edo, ez duela horren beste euri egingo gaur egun egiten duen bezala, baina prezipitazioaren joera nik ez nuke esango, oraindik oso kalkulo ez dakit nola esan, bakarrik hartu dugu kontutan eredu bakarra, eredu global bakarra, ez duan ezin dugu zehaztu, hau pasatu da, ze hor eredu bakoitza baditu bere akatzak, eta agian zu pentsatzen duzu, nik egin ditun nire kalkulak eredu bat kontutan hartuta, eta gero hartzen duzu bigarrena, eta joera izan daiteke apur bat diferentea, ez? Orduan, hori dana bukatu arte, guk ezin dugu ziurtatu benetan, orain esaten dizu dana, benetan gertatuko dana ala ez. Baina, printzipioz, prezipitazioko joera, nik ez nuke esango estatistikoski hitz egin da adierazgarria dela. Hau da, egon daiteke prezipitazio apur bat gutxiago, baina ez da izango temperaturan ikusten dugun moduan. Temperaturan bai adierazgarria dela. Urte batetik besterako aldaketa kontutan hartuta, urte guztiak ez dira berdinak. Orduan, alderretatik, zuk hitz egin duzunean klimatologiari buruz estatistikaz hitz egin behar duzu. Eta esan behar duzu, urrengo 10 urtetan bataz besteko balioa izango da altuagoa edo ez aurreko, eta gainera hori hamarkadaka ez da egiten, normalan 30 urteko bataz besteko balioa kalkulatzeko 30 urteko periodoak hartzen ditugu kontutan ez. Orduan, urte guztiak ez diren ezberdinak, gauzak aldatu egiten dira, baina temperatura nahiko argi dago, naiz eta urte guztiak berdinak ez izan, temperatura gora egingo duela, baina prezipitazioan ez horren beste. Zeuen proiektuetan buru belarri sartuta, aitatu eguzuz mesedez proiektuok, ezta? Zeuek orain azken aldian, esate baterako zein da egin duzuen beharraion? Orain lanean gabiz, orain dik ez dugu bukatu. Zaitzen gara egiten guk erreanalizia deitzen duguna. Erreanalizia da hartzea Euskal Herrianen inguruan dauden behatoki guztietako datuak duela 1958 urtetik honako datu guztiak, eta horren arabera kalkulatuko dugu zein den Euskal Herrian inguruan, izan ere hau Iberiar Peninsula mailan egingo dugu, Peninsula osoan, eta apur bat iparralde dago ere bai, itsasoan sartuko gara. Sartuko gara esaten zein izan zen geopotenzial, presioa, irradiazioa eta euria eta lako gauza da. Guk saiatuko gara egiten edo nolabai garatzen datu base bat, non datu base horretan esango dugu eguratzaren egoera edo litekeena izan liteken egoera edo nolabait esatarren guk zientziaren aldetik esan dezakegun litekeen asana. Gauza batzuk beti galduko dira, ez duela 40 urtetik honako datua batzuk galdu dira edo orduan ez ziren ez genituen hor gaur egun existitzen diren sateliteak eta barrez. Orduan gauzak aldatu dira, baina hala ere egiten duguna da datu hori guztia berriro berprozesatu, sartu eskala txikiko eredu batean, eta eskala txikiko eredu horretan guk jasotzen ditugun emaitzak izango dira hurbilketa bat, esateko gutxi gora bera zelakoa izan zen orduko zirkulazioa eguratzean, ez? Eta hori horren emaitzak, gure asmoa da web horri batean jartzea, gero beste ikerlariek erabiltzeko, ez da esateko, gero beste batzuk erabiliko dituzte, beste gauza batarako ezagit. Esate baterako energia eolikoako mapa garatzeko, edo ez dakit zer, gauza. Gura duzu, aitatu egingo dugu, zeuen web horria, zein da nion?
vbikoitza.ehu.es, gero marra, holan web horrietan eraltzen dana, eta gero eolo. Hor dago zeuen ikerketen inguruko... Grekoen aizearen. Bai, bide batez. Hor dago zeuen informazioa, ez da? Bai, hor dago. Eta orain behar horrekin jarraitzen dozue, aurrera begira ze esperantza, ze proiektu maiganean? Pentsatzen gabiz, baina momentuz horrekin dekogu urte askotarako, ez? Ez da... Egun batetik besterako, ez da egun batetik bestera bukatzen hori, baina hor badekogu aukera hori, eta bestea da, zabaltzea lehen aipatu dizkizudan datuak hori, kalkulatutako datuak ia Euskal Herriko klima zelakoa izango da, 21. mendean. Hori edatu nahi dugu beste zenbat ereduetara, orduan kalkulatu behar dugu hori eredu gehiago kontutan hartuta. Eta azkeneko ereduen emaitzak erabilita. Horrek ere eskatzen ditu ordu asko. Ordu asko, pazientzia. Hori egingo dugu lehenago edo beranduago. Bai. Hor behar izan bat ikusten duzu, ez? Bai, nik uste baietz. Eta gainera badira modu komplejoak edo simpleak hori egiteko, ez? Eta, modu simpleak erabiliz, ez du horrenbesteko ordurik eskatzen. Ordua dira, ez du horrenbesteko ordurik eskatzen, ez? Eta gero modu simplea, eta komplejoa, hori, bietara, lehin daiteke. Bai. Zuk, Jon, suposatzen dut ez dezula temporetan zinezten, ez? Ez, gainera nahiko argi dago publikoki esan dut, beti, ez dakizen bat alditan esan dut publikoki, nik horretan ez dut zinezten. Orain da zozoia, orain entzuten da, tempora gora, tempora bera. Baina, fizikaren ikuspuntutik behintzat, jakin badakigu ezin dugula sinistu. Eta gainera, zuk egiten badozu, onar dezagun erabilgarriak direla, ez? Orduan, temporen bidez, nik hartu dezaket, azken 50 urteko neurketak hartuko ditut, eta aplikatuko dut temporen prozesua, ikusteko ia gero benetan badabiltzan ala ez dabiltzan temporek, ez? Eta ez dabiltzan. Kontutan izan behar da, hori oso sakona da, baina temporen kontua azken finean da aurreikuspen sistema bat. Eta edozin aurreikuspen sistemak badauka kasualitatez ondo iragartzeko ahalmena. Edozinek dauka propietate hori, ez? Orduan, zuk esateko aurreikuspen sistema bat badabilela, esan behar dozuna da, ze lan dabilen edozin sistema aleatorio batekin konparatuta. Eta hor da koska. Hor dago mamina. Bai. Eskerrik asko, Euskal Herriko Unibertsitateko ikerketa proiektuak ezagutzen laguntzagatik, meteorologiaren inguruan Geugaz Bizkaia Irratiaren sintonian jarduteagaitik, Jon, eta, suposatzen dut zeuen barri jasoko dugula, ez da? Zu nahi duzunean, eskerrik asko zuri ditxagatik. Ikerketa horrek fruturik emoten daben, seguru baiet. Venga, eskerrik asko, agur.